Kristina Enea Fundazioan uda hontarako prestatu ditugun jardueren artean, jarduera berezi bat prestatu dugu, altxorraren bila izenekoa. Modu autonomoan eta COVID neurriarekin ez erikutu gabe egiteko ekintza bat da. Ikusi nahi aldezu, etorri gurekin. Behin eskuorria hartu dugula, gure bilbidea jauregian hasi eta amaituko dugu. Lehenik eta behin, dukearen eskutitza irakurriko dugu, eta gero pistak jarraituz, kokaleku ezberdinetara joango gara. Jarduera hau parkea ezagutzeko aitzakia proposa da ere, pisten artean ere parkeko informazioa aurkituko dugu. Hauekin, zuhaitzak, animaliak eta ezagutzeko aukera izango dugu. Behin, pista guztiak lortu ditugunean, mapa honetan kokatuko ditugu eta hitz sekretua sortuko dugu. Hitz sekretua dugunean, jauregira joango gara eta bertan sari bat lortuko dugu. Jarduera hau bakarka, familiarekin edo udalekuetako monitorekin egin dezakezue. Beraz, altxorra bilatzera, etortzera animatzen zaituztegu.